Bai, Ipar, hirugarren galdera. Lehen sektorea eta herri kirolak erlazio bat daukate, ez? Uste duzu, trainere mundutik arrantza munduak sortu zuen traineroa kirola moduan, hartzen moztaileak hartzen mundutik datorren ofizio bada, aizkolariak, arijatuzaileak. Uste duzu, mediatikoki eta ekonomikoki ere bai, botere publikoak laguntzen dutela, bide hori, Euskal Herrian? Herri kirol modura ikusteko, ez da ez, arraun mundua, adibidez, arraun federazioia da, herri kirol konsideraten dugu danok, ez, herri txitatorren kirol bat da, lehenenko sektoria ez dakon, harreman horrea itxik eta arraunak indarran dizartun dau, ez, liga hori dala, eta beste, babesak eta ikuste jakoz, beste kontu bat da, adibidez, iripro bat daukoguz hortxe herri kirolen barruan dauzenak, ardimostaliak momentuan, esan digun autuen genduan herri kirol modura sartzeko, aholkatu gaituen guk kirol modura ikusten dugu, eta askok zalantzat daukez. Hori Australian eta Nueva Zelandan eta kirol modura. Kirola da, bai, Shirin Sports modura dauzkon. Zukatara kontuak, Traswall Sporten, bai, dokumental bat eta guztian zirkuito oso bat hau, eta garai baten uste dut 2000 edo, saiakera Iban Zelanda berrizak kirol olimpiko modurako konsiderazioa eukitzeko. Euki deixuen kontutan zelako magnitudia daukon honek, ez? Makinatxu bat urte daroi gugu mundu mailako txapelketetara juten, ardimosteko 3 urtez behin eitzen dira, hemisferizoz aldatzen juten dira. 3 urtez behin ipar hemisferizuan, 3 urtez behin hego hemisferizuan. Osea, oso regularizata do, epailia eta hoz, kirol bata, bai? Baina, zoritxarrez, ez eukagun aukerari gure herrialde ordezkatzeko. Eta gaur egunean, badaukogu, bai? Guk eskari jain gendunean, ofizialtasunen eskari jain gendunean, herrialde danak onartu gaitxuen herri modura. Bai? Nazio modura, Euskal Herria onartu gaitxuen, eta gure bidai honetan daukogu zelan kudeatzen dugun edo zelan ustartzen dugun hori, ez? Gu garri daukogu kirola garila, jo dugu kirol sailburua kana, ez dauke argi, gaur egunean federazio gehiago ez idabez onartzen, da sartu nahi gaitxue, herri kirol, edo guk, lehenengoko autua esan, herri kirol modura, guk argi ikusten genuen herri kirol ginila. Baina, hor gabiltzaz, ez? Trabak topa douz, estatutuak aldatu bihar dabez, inposatzen gaitxue zer batzuk, eta bidai horretan gaoz. Babestuta mediatikoki, ikusten dozu apostu gogorrak etxen dizela, ez? Herri mouko programak telebistan, aizkorak badauko beren tartia. Ekonomikoki, momentuz ezin jotzut zuzenki erantzun, ez? Instituzioak, nik uste dut, eta gehien bat momentu honetan, ez? Euskal pilotia enjabezen urratxak gaitxik, sokatirak lortu da bezen kontuak gaitxik, guk uste dut lehenengoku agarila Euskal Herri modura 7 probintziak barne lortu dugun ofizialtasun hori, eta batzutan topaten gara lortu gendunean, pentsaten genuen ona etorri, eta eurak etorriko jakuzela atez-joka laguntza eskaintzen, eta emoten dau palanketak injun berdoula atiak zabaltzen, bagoiz urratxak etxen, baina oso nekeza da. Gero, arte munduan zenbat, hartzen hemen Euskal Herria, baina beti historikoki zenbat egon diran Argentinan eta Estatu Batuetan, eta hori de beste balore bat da. Guk lehen esaten genduan edo buruan daukogun zer bat da, bai, Euskaldunak mundura erun gaitxun zer bat, antzantza izan da, ez? Zelan da, emigrante herri bat izan gara, eta zorionez gutzako, ez? Harreman zera dauko oso mundu gogorra izan da be, baina Ameriketara eurak erun gaitxuen, Uruguai, Argentinan be... Argentinan atxonekin hartzen, beta? Bai, pilo bat jente dago, bai, herri honetatik, bertara juntzana, eta han erakutzi ebena herri honen nortasuna, kulturia, han zabalduen jabena, eta guk esaten dugu 2026an, hemen Euskal Herrian egon da, antipoda tira, bida ilusia horik ez dago, eta guk esate otzauna herriari da, gu prest gauzela, bida ilusiena etxeko, herria ordezkatzeko. Eskerrik asko, Ibar.